Cocha.info. Te sientes excluido, sin oportunidades y como con un grillete a los pies y teniendo que arrastrar esto toda la vida. Y esto es injusto, injusto. A quedarnos sin trabajo tuvimos que elegir entre comer o pagar la hipoteca. Elegimos comer. ¡La deuda viva! Aktu honetan eskatu duguna da dazenen pago retroaktiba. Hau da, alde batetik hori, etxe bizitza galtzen denean ordaindu ezin dugulako, ematearekin batera zorra kentzea. Hori da eskatzen duguna. Baina ez bakarrik hemendik aurrera, baizik eta orain arte gertatuarekin eta han dauden motxila horiek kentzea eta desagertzea eta horregatik atzera, atzerakoia esaten dugu honi. Proposamen hau esartzen dugu etxe bizitzaren legearen barruan. Eta hori da, bost puntu ditu, eta hori da horietako bat, beste batzuk ere, badaude. Eta azpimarratu nahi dugu, pues hori, Madrilgo Kongresuan lege bat aurkeztu dela, proposamen bat, eta prinzipioz gutxienez lehenengo pausoa aurrera joan da. Eta hori da jarretu nahi duguna honekin hitz egiten, eta batez ere eztabaidatzen. Jende jakin behar du, gaur egun ere badaudela kaleratzeak, gaur egun ere uzten dutela izugarrizko zorrak, eta horrek mugatzen ditu haien hori, zorra hori duten personen bizitza. Eta hori ez da egokia. Hori da azpimarratu nahi duguna eta aldatu behar dugu lege hori. Kopurua nik uste nuen, baina atzo galdetu nuen, eta bai, gaur egun gehienei guzten diete ez duten zorra, egiten dute kita bat, ez? Baina ezinezkoa da, hiek ezin dute ordaindu, emakume batek esan duena, aukeratu behar dute edo ordaindu edo jan, eta hori da, argi dago, pues jaten jarretu behar dutela, bestela ez dago modurik. Kopurua ez dakigu, baina gehienetan uzten diete, eta guk eskatzen duguna da, hori, ematen zuen lortuta zegoela, baina ez dago bat ere lortuta. Gertatzen dena da oso gutxi ere hitz egiten dela. Baina bai, jarraitzen du eta alde batik dazenen pago, baina erabat, motxilari gabe, zorrari gabe. Baina gutxinez ez da bai datu hori da, duela bost urte do, aurkeztu genuen ILP bat eta bertan bera gelditu zen, hori da problema. Orduan guk esaten duguna da hitz egin behar dela, beharrezkoa delako. Eta orduan ezin dutela mugatu eta ez dakit aitzakiekin atzera bota eta utzi bertan bera. Ez da egokia eta ez da zuzena. Imparables!